Iruko, Nicolas Maduroren baiketa karnas luzea izan du eta izuak orain berriz Groenlandiara zabaldu dira. Testu inguru honek Euskal Herrian duen eragina aztertzeko gurekin da. Goiz honetan Gorka Lejabarrieta EH Bilduko harreman politikoen idazkaria eta senatuko bozeramale. Egunon. Egunon guztioi. Ameriketako estatu batuetako militarrek operazioa burutu eta Nicolas Maduro zein Cilia Flores baitu eta Ameriketako estatu batuetara eraman dituzte. Jazoera honek nola uzten du munduaren ordena? Bueno, pues esango nuke, lehenik eta behin esango nuke, apur bat naiz eta ohituta gauden edo gehiagotan gertatu diren olakoak iraganean, pues harridura puntu batekin bizi izan dugula eraso hau. Batetik, gure ustez Venezuelaren kontra estatu batuak egindako eraso imperialista eta Maduro eta bere emaztearen baiketa, pues historian gutxitan gertatu diren horietakoak dira, baina horrekin batera esango nuke ere bai, eraso honen gordinetako gauza bat badela inolako lotsarik gabe Trumpek eta bere administrazioak adierazi dutela, iraganean ez bezala, iraganean sumatzen genuen zeintzu ziren estatu batuarren operazioen benetako helburuak, baina orain inolako lotsarik gabe adierazten dute eta esaten dute Venezuelara sartu direla, Maduro eta emazte eraman dituztela, Venezuelak daukan petroleoa dituen baliabideak kontrolatu nahi dituelako. Eta nola usten gaitu honek? Bueno, pues nik esango nuke gerota gehiago agerian badagoela bere garaian nazioarteko ordena gobernatzeko, gobernantza mundiala ziurtatzeko ezarri ziren nazioarteko instituzioak krisilarrian daudela. Krisilarrian baino haratago esango nuke. Zeren bere garaian eta bereziki Bigarren Gerra Mundialaren ostean ezarri zen ekosistema instituzional nazioartekoa, pues ez du funtzionatzen. Ez du funtzionatzen nazioarteko arauak ez direlako errespetatzen. Ez du funtzionatzen gatazkak eragosteko sortutako instituzioak ez dituztelako gatazkak eragozten, eta gatazkak sortzen direnean nazioarteko instituzio hauek zailtasun handiak eta zintasun handia adierazten dutelako gatazka hauen konponbiderako bidean. Orduan nik esango nuke, oro har, bagarela zibilizazio krisi batean, badagoela transizio global bat, beste ordenu mundial batera bagoazela, eta egoera horren aurrean, badirela potentzia batzu munduan, beraien interesak defendatzearen, beraien posizioa indartzearen, ari direnak horrelako eraso eta agresioak egiten. Eta horrelako transizioak egin aldira justizian oinarrituta, ari naiz transizio globaletaz, egin aldira demokratikoki, egin aldira erabaketsu batean, baina historiak erakutsi digu normalean ez direla horrela egiten. Eta oraingoan ere badirudi, hainbat herrik hartutako norabidea kontrako norabidean doala. Eta horri eta barkatu luzatzea, baina horri gehituko nioke ere bai, badagola autoritarismoaren, eskuinmuturraren, fascismoaren gorakada bat guzti horren erdian. Eta horrek usten gaitu hots Euskal Herria badelako estaturik gabeko nazio bat, helburu jakin batzuk badituena, defendatzen du bererrirako, zein nazioarterako, beste motatako harreman eredu bat autodeterminazio eskubidearen onarpenean oinarrituta, bakean oinarrituta, eta herrien arteko harreman normalizatuan oinarrituta. Zer dira harreman normalizatuak? Pues berdintasunean eta respetuan oinarritzen diren harremanak. Hori gaur ez da ematen, eta ez dirudi datozen garaietan emango direla. Horre, hain zuzen aipatzen zenuen, Bigarren Mundu Gerra osteko instituzio horiek, 80 urte, bete zituzten pasaden urtean, urtea izan zen iaz, eta askotan mekanismo horietaz hitz egiten denean, edo esaterako Euskal Herriari dagokionez, Euskal Gatazkari dagokionez, ikusita Espainiar estatuko justiziarekin zer nolako oztopoak egon izan diren, beti zauden Europako instantziak, ikusita orain zer gertatu den, ikusita Venezuelan,
ez dugu antziko ere bai, genozidio bat ere zuzenean ikusi dugula, eta ikusten ari garela bertatik bertara, hor ere badago, nazioarteko justizia korte penal hori, Ameriketako estatu batuetan hainbat epaile orain Trumpen administrazioa dela eta jazarriak, baita ere ikusi genuen Benjamin Netanyahu berriki Ameriketako estatu batuetara joateko lasai asko, igaro zuela estatu frantseseko edota Italiako aire espazioak, naiz eta jakinik bere gainean atxiloketa agindu bat dagoela, ez dakit, anabasa horren baitan, garaian, behintzat bazegoen aipamen bat, edo helduleku batzuk, helduleku horiek ere ematen du galtzen doazela, ez dakit, zer egin behar da halako egoera batean? Bai, egia da, nazioarteko arau adostu batzuk baldin badaude, nazioarteko legeri adostu bat baldin badago, eta hori errespetatzen ez denean, horrek ondorioak ez badakartza, hortik ateratzen den irakazpena argia da. Eta gaur egun, badira munduan, hainbat estatu, badira munduan, hainbat eragile nazioarteko arau hoiek, nazioarteko legeria errespetatzen ez dituztenak, eta horrek ez dakarkie inolako ondoriorik. Eta horrek zer esan nahi du, ondorio ezean, arauen errespetu ezean, aurrean daukagun erronka eta trantsizio global hori aurrera eramateko garaian, zailtasun handiak izango ditugula. Eta ikusten ari da, aipatu duzu Gazako genozidioa, eta hor jarraitzen du Israelek Palestinaren kontrako erasoak bere horretan jarraitzen dute, bere politika kolonial horretan jarraitzen du, baina badira munduan gatazka asko, 2025an munduan gerrak areagotu dira, gatazkak areagotu dira, eta munduko txoko askotan, gure pantaietara iristen edo berrietara iristen ez diren txoko askotan, gatazkak areagotu eta indartu egin dira. Yemenen, Sudanen, Kongon, Birmanian, mundu osoan zehar esango nuke. Horrekin batera ikusten baldin badugu defentsa eta armen presupuestoa handitzen ari dela modu global batean, eta diplomazia eta bakerako presupuestoa txikitzen, ondorio ezta dezakegu zen motatako mundura ari garen gerturatzen. Horren aurrean, guk uste dugu saiatu bar garela, nazio gisa, euskaldunok, baina modu globalean gainontzeko herriek ere bai, beti interesekin batera, eta interesak izatea zilegia da, eta norbere interesak defendatzea zilegia da, baina interesekin batera hainbat printzipio defendatzen. Eta printzipio horietan ere irmo jokatzen, eta errepikatuko dut, baina guretzat printzipio ukaezinak dira, batetik herrien autodeterminaziorako eskubidea, bestetik bakean bizitzeko eskubidea, eta herrien arteko harremanen oinarria berdintasunean egon bar dela. Gasteizko legebiltzarrean bai, eta seguru naiz, senatuan ere hainbatetan atera izan dela, Venezuelaren aipagaia, irautza bolibartarra, ez da bai da iturri, baina ez dakit, aurrikusten duzu bizi ditugun jazoera hauek ere izango dutela eragina horre alderdien arteko eztabaidan eta giro politikoan? Bai, nik esango nuke finean alderdi politiko diferenteak defendatzen ditugula ikuspegi diferenteak. Normalen alitzateke gai zentralen inguruan alanolako adostasun orokor bat egotea. Hemen ari gara giza eskubideen defentsaz, ari gara eskubide nazionalen defentsaz, eta guri gustatuko litzaiguke horien inguruan adostasun orokor bat egotea, baina ziurrenik horren gainetik desadostasunak eta eztabaidak piztuko dira. Nor egon daiteke estatu batuak Venezuelan burutu duen kanpo injerentzia eta eraso imperialista babestearen alde? Harrituko ginduke, baina badira alderdia, badira eragile politikoak hori defendatzen dutenak. Guk berriro diogu, gure ustez, badira balio batzuk, badira printzipio batzuk, unibertsalak direnak, gaur egungo gizarte eta mundu honetan ezbaian jartzen ari direnak, eta ondo da, naiz eta
logikoa iruditu, egunero gogoraraztea zeintzu diren printzipio unibertsal, humanista horiek ez baian jarri dituztelako eta ez baian daudelako. Eta bagoaz borroka batera, termino kultural eta politikoetan, non 19. mendean, 20. mendean eman ziren eztabaida hainbat errepikatuko diren. Zazki, petrolioa ere bada, gatazka honen sorburuetako bat, eta justu berriki ere, elkarretaratze batean, hor, bote prontoan Iñaki Anasagastik iragarri zuen, Repsolek ere interesa izango lukeela Venezuelako petroleoan. Ezakit, EH Bilduk eskararik egingo dio Venezuelako petroleoarekin lotura izan dezaketen euskal enpresei, eta burura bote prontoan etortzen den adibiderik garbiena, Petronor bera, ezakit. Bueno, esan dakoa, nik uste dut, hemen beti jokoan badirela bi kontu, ez? Eta haien arteko ekilibrioa eta lortzea batzutan ez dela errezeta. Bat da, interesak, eta esan dudan bezala interesak zilegiak dira, baina interesekin batera zenbait printzipio kontutan hartu behar dira. Eta ikusi dugu Palestinan edo Israelekin lanean dauden hainbat enpresekiko, berdin gertatzen da Venezuelan edo munduko beste edozein tokitan. Gure ustez, interesekin batera, printzipio jakin horiek kontutan hartu behar dira. Eta horietako bat, giza eskubideen errespetua da. Eta printzipio humanista orokorrauen errespetua. Eta zentzu horretan, guk uste dugu edozein enpresari, edozein eragile politikori bezala, eskatu bar zaiola arau, nazioarteko arau eta legeri horren errespetua. Bestela ez luke logikarik, gugari gara hemen salatzen hainbat estatu munduan nazioarteko legea, nazioarteko arauak errespetatu gabe, ari direla haien interesen defentsan legeri hau urratzen eta giza eskubideen urraketa orokorra egiten, eta hori ez bageni eskatuko gainontzeko eragilei, baita ekonomikoei ere bai. Horre, politika gintzan ibilbide luzea izan duzu, eta ez dakit, batzutan ere, ironia puntu bat izan dezake, ez dakit, denbora gaurrera eginala, gaur egun, berez, printzipio humanista eta giza eskubidekiko apelazio bat egin beharra, ez dakit? Bai, baina esan dut, ez, badira printzipio humanista batzuk, ez, egintzat, onartutzat eman ditugunak, eta nik uste dut onartuta bazirela modu orokor batean, baina iruditzen zait azken garaietan, azken urteetan, eta datozen urteetan ez baian jarriko direnak. Eta horregatik iruditzen zait hemen, eta guk Euskal Herria Bildu, Fronte Zabalak eta elkarlana defendatzen dugunean, hori dugu gure ikuspegi orokor hortan. Printzipio orokor horiek berriro defendatzea tokatuko zaigulako. Demokrazia bai, demokrazia ez, berdintasuna, justizia, giza eskubideen errespetua, herrien arteko errespetua, autodeterminazio eskubidearen errespetua, guzti horiek ez baian daude, eta naiz eta badirudien 50 urte atzera egin dugula, hori da gaur egungo egoera, hori da gaur egungo panorama. Eta datorkigun oldarraldia handia da, eta orokorra da. Eta zentzu horretan esango nuke Euskal Herria maila baten ere bai, oasis, ez? Deitu zaio oasis beste gai batxutarako, baina zentzu horretan gu lortu behar dugu Euskal Herria oasis bat izatea. Euskal Herrian gehiengoa ez dagoelako parametro atzerakoi horietan. Hemen Euskal Herrian badugu gehiengo ezkertiar bat, eta gehiengo bat ere bai esaten duena, aldarrikatzen duena, Euskal Herria nazio bat dela, eta eskubidea duena bere etorkizuna erabakitzeko. Eta horre, hain zuzten, testuinguru horregatikan pentsatzen dut ere askotan erabiltzen dela une historiko terminoa, baina herritarrarekiko, herritar soilarekiko, zakit, bada, pertsona batentzat lan egin behar duela, gurasoak zaindu, semeak eskolara
eraman, topera bizi, hor, ikusita ere soldataren aldarrikapena ere badagola, egunerokotasun horretan, eta bestelako lan baldintzak, ezakit, geopolitika kontu hauek eta aldarrikapen hauek, ezakit, eta ohartarazpen hauek eskubidekiko eta balio hauekiko atxikitzen zaizkio edo eta ezakit, nola ikusten duzu? Bai, azkenean Venezuelan gertatu denak, edo Palestinan gertatzen ari dena, edo munduko hainbat txokotan gertatzen ari dena, eskuin muturraren oldarraldia, baloreen inguruko atzera pauso horiek eragin zuzena daukate gure eguneroko bizitzarekin. Zeren badira lotuak ere bai, sistema ekonomiko, sozial jakin bateri, privatizazioak, individualismoa bultzatzen dituenak, eta noski. Guk defendatzen dugun gizartea, guk defendatzen dugun eredu soziala, ekonomikoa, beste bide batetik doaz, non individualarekin batera kolektiboak indar berezia hartzen duen, justizia sozialak, aberastasunaren banaketak, eta ez dezagun pentsaz gaitezen nahaztu, aipatzen ari dugun oldarraldi hau, badoa lotuta sistema ekonomiko eta batzuen interesen arabera. Noren interesak? Pues, oligopolio handiak dauzkatenen interesak, aberastasun handia dauzkatenen interesak, enpresa handienen interesak, imperio handien interesenetan, eta bueno, pues, herri txiki bagara, baina defendatuko dugu eta defendatzen dugu norabide horretan Euskal Herriak, bueno, oasis bat ere izan beharko lukeela eta maila batean badela. Horra, hain zuzen ere, testuinguru honetan ere bitxia da, subiranotasunaren eztabaida azaleratu dela bereziki Groenlandiarengatik, aipatzen da, herritarrek erabakiko dutela bertako etorkizuna, ezagite, honek ere izango du eraginik Euskal Herriko nahi subiranistetan? Bueno, hemen badago borroka bat, ez? Eta estatu batuak hegemonia ekonomikoa galtzen ari duen abiadura berdinean zehatzen ari da beste modu batzuen bidez, pues, hegemoni politiko-militarra ez galtzen, ez? Eta horrek badauka zeresan handia, subirautza eta globalizazioarekin, ez? Bere garaian globalizazio fenomenoa ezagutu genuen, eta batzuk aldarrikatzen genuen lokaletik, bai, saiatu behar ginela mundu aldatzen, baina beti ere norbere herritik, norbere tokitik eta norbere berezitasunak eta izaerak defendatuz. Egia da, gaur egun tendentzia politiko orokorra badoala kontrako norabidean. Eta Venezuelako inbazioa ondorengo egunean, pues, estatu batuak esan aldarrikatu duela, urrengoa Groenlandia izan zitekela. Eta bitxia, nire lehenengo gauza bitxia egin zaidana da, begirada guztia jarri direla Dinamarkan, eta begirada guztia jarri direla Europan. Eta nik esango nukezuk esandako norabidean, batetik Groenlandia ez dagoela Europan, eta bestetik Groenlandia autodeterminazio eskubidea onartuta duela. Danimarkarekin egindako azken akordioaren ondoren, edo arabera, pues, Groenlandiak erabaki dezakelako libreki nahi duenean, Dinamarkarekin barkatu zemotatako harremana izan nahi duen. Baita ere, independentzia eskuratu nahi duen edo ez. Orduan, Groenlandiaren etorkizuna, dudarik gabe, edo horrela beharko luke gure ustez behintzat, Groenlandiarrek, inuitarrek erabaki beharko lukete. Eta horrek badu zerikusia Euskal Herrian eta estaturik gabeko beste herri batzuetan ematen den eztabaidarekin. Hor, pentsatzen dut ez dakite, eztabaida horiek eta aipagaiak eta agendako kontuak bat direlako, baterako dira Kongresuko kontrol saioan, Senatuko kontrol saioetan ere, ez dakit, probestuko du EH Bilduk aukera, bueno, hori ere aipatu berri duzun hori horre sartzeko, eta aipatzeko, bueno, Pedro Sánchez ikusiko dugu, esaten Groenlandiako herritarrek erabakiko dute beraien etorkizuna, eta zakit aukera izan daiteke esateko, bueno, eta Groenlandiak bezala Euskal Herritarrek zergaitik ez, edo? Bai, guke Madrilera, edo, bueno, Madrilera gu bagoaz,
Madrilera joateari usteko egunen batean. Gure helburua da egunen baten jun beharrez ez izatea. Baina juten gara herri bezala, eta juten gara gure herriaren interesak eta eskubideak defendatzera. Eta zentzu horretan, gure egunerokoan saiatzen gara Euskal Herritarren eta Euskal Herriaren eskubideak defendatzen. Eta gai hori, une oro dago debatearen baitan. Senatuan, Alderdi Popularra gehiengo absolutua dauka, eta imaginatuko duzunez, eztabaida beste tono batean ematen da. Anekdota bat kontatzearren, Senatuko presidenteak eragozten digu, hobeto esan da saiatzen da, eragozten estaturik gabeko herria garela esatea. Eta esaten dugun bakoitzean, publikoki azaltzen da, esanez, hori gezurra dela, hori konstituzioaren kontra doala, eta abar. Baina bai, Senatuan, Kongresuan, gure helburua hori ere bada, eta Groenlandiako gaia ekarriko dugu. Guri gustatuko litzaiguke, Madrilen jarrera Euskal Herriarekiko izatea Kopenhagek daukana Groenlandiarekin. Eta behingoz, Madrilen eta Estatuan ulertzea Euskal Herria nazio bat dela, eta baduela eskubidea bere etorkizuna erabakitzeko, eta baduela eskubidea erabakitzeko zemotatako harremana nahi duen izan Estatu Espainiarrarekin. Horrek, Dinamarkak, Kopenhagek, aitortu zion Groenlandiari duela hamarkada pare bat. Europar Batasunaren baitan. Orduan guri bai gustatuko litzaiguke Madril eta Espainia Dinamarkaren antza gehiago izatea zentzu edo gai horietan. Horretarako ere aski garrantzitsua izango da, Madrileko politika agintza nola dagoen, agintea nola dagoen, botere banaketak nolako diren eta ordezkaritzek zenbateko kopura duten, hor ikusten da, gaur egun, Abalos kasua dela eta bestelako kasu ezberdinak gatikan, eta aurrekontuak bera ere ez daudelako onartuak, naiz eta helburu bat izan, zalantzan edo zalantzan dago Espainiar gobernuaren egonkortasuna, ez dakit zer gerta daiteke orain, nola gelditzen dira EH Bilduren nahiak Madrileko testu inguru honetan? Ba, egia da, gorabehera asko egon direla azkeneko urteetan. Egia da espekulazio asko badagoela, eta zailtasun asko agertzen direla bidearen erdian. Guri ezaigu gustatzen asko espekulatzea. Gu bere garaian ikusi genuen aukera leiho bat irekitzen zela PSOE eta Podemosen gobernu osaketarekin. Aukera leiho hori zabalik jarraitzen du, eta gure asmoa eta helburua da aukera leiho hori zabaltuta jarraitzen duen bitartean ahalik eta lan gehien egitea, ahalik eta aurrera pausu gehien egitea, herri gisa, baina baita ere, eremu sozialean, eremu ekonomikoan ere bai. Eta ez dugu espekulatzen, hauteskundeak etor daitezken edo ez inguruan, gure burua pres dugu, etorriko balira pres gaude. Ez zaigu argi daukagu PP eta Voxen gobernu bat etorriko balitz, hori katastrofe bat litzatekela estatuarentzat, baina bereziki Euskal Herriarentzat, baina argi eta garbi esan dugu ere bai, jada eskuin muturra geldiaraztea ez dela nahikoa gobernu hau aurrera egin dezan. Gobernu honek proposito bat behar duela, eta proposito hori edo norabide hori jun behar da, gure ustez, 78ko erregimenarekin pizkanaka apurtuz, eta estatu plurinazional baterantz, non Euskal Herria bezalako nazioak aitortuak izango diren. Larun bat honetan ere sarek deituriko mobilizazioa dago, eta ezakit, gaur egungo gobernuarekin errezagoa izan da, edo zailago izan da Euskal preso politikoen afera aipatzea, eztabaidatzea? Bueno, esango nuke, porroka armatua amaitu zela 15 urte pasako dira, eta 15 urte horien parte bat, PPren gobernu bat ezagutu zuela, PPren gobernu bat ez zuena inolako borondaterik izan, ez zuena inolako ekintzarik egin gatazkaren konponbidearen norabidean. Eta presoen aferari dagokionean,
esun ezer mugitu, esun ezer egin. Egia da azkeneko urteetan aldaketan nabarmenak eta positiboa gertatu direla, urrunketa politikari amaiera eman zitzaion, isolamendu politikari amaiera eman zitzaion, gartxelen kompetentzia Euskal Autonomia Erkidegora pasasen ere bai, eta presoen egoera goiti bera aldatu zela esan dezakegu. Baina egia da ere bai, oraindik ere, etxeko lan handiak badirela. Eta gure ustez norabidea argia da, eta norabidea bakarra behar du izan, eta da salbuespen politika oro baztertuz, preso, ieslari eta deportaduak, deportaduen gaia konpondu behar da. Modu integral batean. Bere garaian, Aieteko konferentzian adostu zen norabidean. Eta iruditzen zait, hori aukera lehio honetan egite arrezagoa dela. Argi dago PP eta Voxen gobernu bat baldin badator, hortan ere bai, atzera pausoak emango direla ziurrenik. Eta zuzen, salbuespen politika hoietarako, zeintzuk dira, esparru politikotik eman behar diren pausoak, zeharlotan eragin behar da? Bueno, nik uste dut, beste toki batzuetan gertatu den bezala, batetik ulertu behar dugula, eta ari naiz Irlanda, ari naiz Hego Afrikaz, ulertu behar dugu Irlandan nekez lortuko zela bakea, edo Hego Afrikan nekez lortuko zela bakea, Nelson Mandela gartzelan jarretu izan balu, preso politiko gartzelan jarretu izan balute, eta holako gatazken konponbidean, presoen aferari ere konponbide bat eman izan zaiola. Hori da nire ustez, guk egin beharko genuke lehenengo hausnarketa. Bestelako gizarte bat eraikitzeko, bestelako pausuak emateko konbibentziaren esparruan, kontutan hartu behar dira giza eskubide urraketa guztiak, eta giza eskubide urraketa guztiei amaiera eman behar zaie. Eta presoen eremua sari baldin bagara, oraindik ere badira salbuespeneko politikak, eta politika horri amaiera eman behar zaio. Gure ustez, erreza da, legea bete eskero, presoen afera konponduta legoke. Zer egin behar dugu orduan politika mundutik? Ziurtatu legea bete egiten dela, eta norabide horretan preso, ieslari eta deportaduen afera konpondu egiten dela behin betiko. Azkenik ere, aipatu nahiko genuke, iragarri duzuela, batzar nagusia larun bat honetarako ere, 2026 urtea gakotzat jo duzue. Ez dakit, zeintzuk izango dira gako horiek, eta ezinbestean agendan murgildu eta eztabaidatuko diren elementuak? Bai, urtarrilean egiten dugu asanblada orokorrau, eta balio izaten digu urtearen hasiera kokatzeko, balio izaten digu egoeraren azterketa konpartitua egitea, gu fronte zabala gara, gustatzen zaigu gure militantzia elkartzea, gustatzen zaigu gure kideekin eztabaidatzea, eta mailaren gainean jartzea batetik diagnostikoa, eta diagnostikoa orain arte hitz egin dugun bezala, eztabaida elkarrizketa hontan barkatu, konplexua da. Bai Euskal Herri mailan, bai Estatu mailan, bai Europa mailan, baina bereziki mundu mailan, hori konpartitu nahi dugu, gure irakurketa. Guk irakurketa horren ez dugu bakarrik diagnosia egiten, jartzen dugu mailaren gainean ere plan politiko bat, jartzen dugu mailaren gainean errezeta politiko bat, eta gure ustez 2026 urtea, urte garrantzitsua, urte klabea izango da, ziklo elektoral berri baten atarian gaudelako, ziklo elektoral berri horrek garrantzi handi izango duelako herri honen etorkizunerako, eta gure ustez aurrera pausuak egin behar ditugulako, aipatutako gaiaren inguruan, hau da gatazkaren ondorioen inguruan, baina baita ere gatazkaren arrazoiaren inguruan, estatus berriaren eztabaidaren inguruan. Orduan, asanbladan 100 kide elkartuko gara, aretoa bete-beteta egongo da, eta guretzat importantea da gure kidekin batera urtea modu amankomun batean, eztabaidatu batean eta adostu batean hastea. Badiadi egongo bera, bertan aipatzen dena, Gorka Alejoagirrieta, Bilduko harreman politikoen idazkaria eta senatuko bozeramalea. Eskerrik asko gizonetan gurean izateagatik. Informazioaren aria.